guendik, sinistu ezinik, benetan, sinistu ezinik. Euskera oso zaila da, en fin, ez dago hori bezain zailik. En fin, benetan, harritu iten hau, nola, ze frigolidadearekin esan daitezken gauzak. Nire esperientzia, eta seguru bakoitzak, nik uste dut ikasle bakoitzak esperientzia ziaro desberdin bat bizi izango duela. Euskara ikasten, frantsesa ikasten, medikuntza ikasten, edo, ez dakit, eskalada ikasten. Azkenean, zailtasuna beste leku batzuetan da. Nire esperientzia izugarri entretenigarria egin zitzaidan. Izugarri, nik disfrutatu nuen ikasten haitu nintzen aldi hortan, disfrutatu nuen, uste sekulan ez bezala. Pausu bakoitzean zerbait desberdin aurkitzen duzu. Baina aurkitzen duzun hori, beste mundu bat da. Oso gutxitan daukagu aukera heldua garenean munduak deskubritzekoa. Mundu bat zuk badaukazu, ezta? Hizkuntza bat, edozein, ikastea mundu berriak deskubritzeko bide bat da.